antolatu zuen Laudiok 100.000 biztanleko 500 kasuen langa, eta ondorioz, eremu gorrian sartu zen. Asteburuan zenbatutako COVID-19 datuek, 506,78 utzi dute intzidentzia metatuaren tasa, eta asteartetik aurrera sartuko dira indarrean eremu gorriari dagozkion neurri murriztaileak. Eusko Jaurlaritzak 2 neurri murriztaile berri aplikatuko ditu Laudion. Ostalaritza establezimenduek asteartetik aurrera itxi beharko dituzte euren ateak eta taldekako kirola debekatu egingo da. Gaur jakin izan dugu Laudioko ostalaritza itxi behar izango duela bihartik aurrera. Azkenengo urtea oso ez egonkorra izan da, baina batez ere zabaldu dugunetik orain arte, azkenengo 2 hilabete hauek oso arraroak izan dira. Ez dakizu nola moldatu zauden egoerara, zen eta zeozer berri zaiatzen garenean egiten, zeozer aldatzen dute, zeozer berri ateratzen da, eta orduan izinezkoa da aurrera eramatea taberna horrela. Gure partez, bihartik aurrera zabalik egongo gara, kafeak eta pintxoak eramateko salgai izango ditugu. Zeren eta gure langilekin adostu egin dugu, baina ertera berriro ere ez joatea, oraindik ere haiek azaroako ertea ez dutelako kobratu. Batzuek bai, bankuaren arabera, hilabete honetan ja kobratu egin dute pasaren astean, baina beste batzuk oraindik ere, aste honetan kobratu egin behar dute bai azarokoa zein abendukoa. Eta ez dugu uste hurrengo hilabetera arte kobratuko dutenik urtarrilekoa. Zeren eta guk orain erte partziala daukagu. Orduan, egoera horrela izan da, guk aurrera jarraitu behar dugu, ezin dugu gehiago itxi, eta gainera ez dugu itxi nahi, lan egin nahi dugu. Orduan, espero dugu hau ahalik eta azkarren bukatzea, gutxienez itxierak, eta hori. Enteratu gara ja iristear gaudela eremu gorritan gaudelako. Eta hori dela eta hemen gaude aldarrekatzeko kirola beharrezkoa dela, kirola nahitaezkoa dela, funtsezkoa dela. Egon gara asteetan zehar oso txarto, beti pentsatzen zer egingo dugun etorriko garen ala ez entrenatzera, eta aste honetan aurrela gaude. Bihar segurazki ezin izango dugu kirola praktikatu. Eta betetzen ditugu protokolo guztiak. Egunero hori sukarra hartzen, egunero patekatzen dugun kirola hori distantzia mantentzen, betetzen ditugu dena, eta eta ezin dugu praktikatu. Eta egun nahi duguna da hori, adibidez, indize inzidentzia 14 azken egunetan 500 baino gehiago izaten bada, kirolarekin jarraitzea, ez iztea. Hori, kirola beharrezkoa dela eta.